Eskerrik asko lan talde guztiai, Nitxekin Eharra, Jarriko dut, baserrin, landatukoet, eta zuen omenez jango ditut frutuak, goxo. Eskerrik asko. Earki edik. Hemen txelako dugu, Atzian utziko dugu, ezta? Hemen txutziko dugu, atzian edo gainean, ikusteko ondo. Bueno, Ega zan armintzik baki, baino... Oidek. Zukal herrian zailua, bai, utzi bihardet, pena hundillakin, eta bani joa, aita hilauntzea, aita heldu egiten nahi eta hari eskua gota bestiot eta han ibiliko nau. Eta, sorpresa eharra dana gaurkua, armintza hundilla, izarra, hemen egongola gurekin, zuekin, hobeto esan da, eta gudenokin, eta behituzak, hau utzi berren berdina, dotero dagoen dilat. Eleante. Ni eleante guaizta. Ados. Eharra, Joseba. Itzako. Jarriko alde. Jarrin biharra. Jarrizak, jo mantala gainetik, eta guapo, Hau zure taiakoa, onera, Joseba? Hori de guain ireta jakoa, nik eta iztu gate zaiteko. Ikusiko nola bukatuko hemen. Jan, gerri bueltare handituko zaik, eta... Bueno, eskarrik asko, Joseba. Hau elegante, Txaketilla hau, ai. Dotore, ez da? Dotore. Zemuz pasaitzu zu hemen urtiak, Joseba? Oso ondo. Eta asko ikasiat, eta benetan... guztuan hau, zuek horre ontzatelako. Zenba gonbiatu torriko zaizkiken. Ze desberdinak, bakoitza bere historikin, bere tirabirakin, arlo desberdinekin. Lotu zakan hau harrian. Jarriko dit. Eta gila zan, oso ondo pasat. Eta espero dit jarraitzia pasatzen. Bai etxetikan zuei ikusten, bai, Ez diat, zukal herrian zailua ez dialako ikustean nik, Etxean egunero ikustea eta jarraituko da ikusten. Zer esango zeniok, Joseba? Eskerrak eman, azteko eta behin, zaten duen bezala, hiri obradoren aitak ematiken bezala arpegiak gehiago, o nire jatetxen aitak, geho behaizketan, eta nire hemen arpegia tokatu zaiteken jartzia, baino hemen jende askon lan azio gatzetikan, eta ni mognigote banauk, txorimalo bat, buruak akauete bat esela gatena, eta jarraituko aldeten neurrian goxatzen da disfrutatzen. Bueno, lagunak, benetan, mila esker, hor eoteatikan, jarraitu hemen eoten, eta... Urrengo arte. Muxo asko, eta sorteon, goxatuzak, eta hor jarri. saiatuko baitu. Venga.